Berria FM. Berria podcast en lista. ¡Ópale! Berria FM. FM. Kaixo, xue, zer moduz? Hane, haupa, ni ongi gogotsu batez ere, zuzen moduz, ongi? Oso ongi, baina zer, horrela hasiko gara, aurretik ezer azaldu gabe? Nik enekarren deus prest, baina igual bai, edo zu hasiko zera, nola, kronologikoki? Ez dakit kronologikoki, baina nondik gatozen esan beharko, eta zertara, hoiek behintzat bai. Ba, bueno, biztan da, edo aixe, suma daiteke Maider ez dagoela hemen, beste ahots batzuk ari direla hemen izketan. Bai, esan dezagun garbi bengoz, Berria FM-ren beste denboraldi bat asteragoaz, eta kasu honetan bigara, Uxu Errei batetik nire ondoan. Eta zu, ane, anesla ba, lehengo helburu berarekin eginen dugu, hori bai, ikuspegi feministatik begiratuko diogu inguruari, aktualitateari, eta emakumeoi eta genero disidentei eragiten diguten gaiei. Horri guztiari hitzak jarriko dizkiogu, zuri entzule uinen bidez helarazteko. Amabostean behin hartuko dugu horretarako tartea. Albisteei begiratuko diegu, zer gertatu den, zer ez den gertatu, eta gero gerokoak. Eta ez gara bakarrikarituko, eh? Bidelagun on asko izanen ditugu inguruan, munduari betaurreko moreekin begiratzen dioten kazetari eta feminista asko. Noski eta ez gara utxetik abiatuko, Maider Galardik egindako bideari segida ematea baita gure asmoa. Ardura handiz eta pozpozik eginen dugu, eta ezer baino lehen Maider bera agurtuko dugu. Maider, ongi etorri Berria FM-era, bueno, ezagutzen duzu hau. Bai, ongi etorri da, etxera bueltatzea bezala. Hori da. Beno, kronologikoki arituko ginela esan dugu, eta urte batzuk igaro dira Berria FM abian jarri zenutenetik. Atzera begiratuta nola laburbilduko zenuke zer izan den proiektu hau zuretzat? Niretzako izan da opari bat, aukera eman ditelako, arnaz luzeagoko kazetaritza egiteko, bai agendan zuden gaiak, baina baitaren ere intereseko gaiak zirenak lantzeko, eta kazetaritza feministan, bai, sinisten un hortan, eta saiatzen nintzen, baina hain ja, alegin ekstra bat zan, ez? Biaz, duen horren eta hilabetero gero, olako gaiak lantzea, bai gai aldetik, ikuspegi aldetik, eta baitare formetan uste, ekarpena egin didala, Berria FM neri. Hori, azera begiratuta, Maider, baina orain erreleboa jadanik egin dugula, zure esperientziatik nahi nizuko galdetu, ze hauzik uste duzun bere ganatu beharko lukela, ez, arreta gaur egun, edo datotzen hilabeteetan, hau da, nora uste duzu zuzendu beharko dugula, betaurreko more hauek estalitako begirada hau, ez, nora begiratu beharko diogu hemendik aurrera, batez ere. Jo, abeitu, nao, superpozik, bina parrek hartu dutelako, hartu dezuelako lekukoa, eta aipatzen ditugu askotan, ez, zertak, eta nik uste, nizaiatu nahi zertetara juten, baina askotan ere, guzentroaren parte ere bagera nola baitez, eta gero eta ertzerago begiratu, badaude beste ahots batzuk ez gaudenako ituta entzutera, edo inkomodatzen gaituzten diskurtso batzuk, eta, zentzu hortan ezakite arraza lagaiari begiratzea, edo, Euskal Herriko periferiei begiratzea edo beste gorputz bat begiratzea nik uste interesgarria izango dela. Agenda feministari begira, hor pila badaude pilpilean, ez? Gaurko martxa 8ko borrokaldi hasiera edo izan, hortik abiatuta zaintzaren gaia, translegea, ez da legea, hor dauzkagu gai pila bat lantzeko. Eta batez ere hori ertzera begiratuko nuke. Ba, leginduko gara hortan, ertzetara ere begiratzen noski, eta zure aholkoei segika beti, Maider, eta zuk eginekoa aitortuta ere bai, osake, mila esker. Tan egiko hain zuen gandik ikastea, hau arte emamagat. Ja, laden. Ni pozpozi joa, mila esker, eta ondo, segi. Mila esker, Maider, berdin. Berkazko, Maider, gerarte. Ongi segi. Aio. Ba, esan dakoa, gogo handiz hartuko dugu Maiderrek utzitako tokia, eta errepikatuko dugu bada ezpada, Inor despistatu ez dadin, 15ean behin eginen dugu saioa, eta berria.eusatarian eta plataformetan egonen da entzungai, asteazkenetan. Tira edo, asteazkenetatik aurrera, beti ere. Ederki usue, ba, itzulinguru gehiagorik gabe, hasiko gara? Venga, ba, ni prest askaite zen. Berria FM. Berriako podcasten lista. Opalea!
Izan ere, titular batzuk baditugu aipatzeko modukoak, ez da, ze hori ere eginen dugu hemen, notiziak errepasatu. Hori da, eta oraingoan serio hasiko gara egia esan. Sexu erasoekin loturiko asko baitira aipatzeko. Besteak beste, hau, bermerik gabe espetxera bidali dute gizonezko bat Iruñean, emakume bat bortxatu izana leporatuta. Eta beste atxiloketa bat ere izan da Iruñean, arrazoi beragatik, andre bat bortxatu izana egotzita atzeman dute. Bufane, ba ezakitzer esan, nazka aserria eta denetik, ez da? Ba bai, eta bada gehiago, ez pentsa. Tira, noski eta isilpean gelditzen direnak zoritxarrez, baina titular hau ere jaso dut. Gizon bat espetxeratu dute Barakaldon hainbat sexu eraso egiteagatik. Eta beste bat. Baina buf, baga izalatuko dut nik, nahiz eta hori ezinaztu, dena dela. Beste hau dut, ona ekarria datu esanguratsu batekin gainera. Bi minutuan behin emakume bat hiltzen da haurdunaldiarekin lotutako arazoengatik. Omeeren azken txostenaren arabera, 2000-garren urtetik 2020-ra bitartean, 117 ditu zen erditzean hildako emakumen kopurua Europan eta Amerika iparraldean. Berriako kazetari Arantxa Elizegik erreparatu zion gaiari orain dela egun batzuk eta hauxe jaso dugu. Osasunaren mundu erakundeak egindako ikerketaren arabera, 2000 eta 2020 urteen artean, batez beste, 280.000 emakume hildira urtero. Egunean 767, 31 orduro, emakume bat 2 minutuan behin. Horietatik gehiengo handi bat saihestu daitezkeen haurdunaldiko edo erditzeko arazoengatik. Adituen ondorioak kezkagarriak dira. Emakume haurdunen osasunak atzera egin du azken urteetan, eta haurdunen heriotzek gora egin dute edo bere hartan eutsi diote munduko eskualde ia guztietan. Beste datu bat. 2020an batez beste 223 emakume hil ziren arazorik gabe amaitu ziren 100.000 haurdunaldiko. Hala, haurdunaldia esperientzia oso arriskutsua da oraindik ere beharrezko baliabideak ez dituzten milioika emakumerentzat. 2016an Nazio Batuen Erakundaren garapen jasangarrirako helburuak abian jarri zirenetik 2020ra, 107 murriztu dira haurdunaldi eta erditzeekin lotutako heriotzak. Baina epe berean, 117 egin dute gora Europan eta Amerika iparraldean. Hala ere, eta kopuru absolutue begiratuz gero, Afrika hegoaldean hiltzen dira oraindik ere emakume gehien. Han izan ziren 2020an heriotza guztien bierenak. Heriotza gehiena gainera, gatazkan dauden herrialdeetan edo pobrezia handia den eskualdeetan gertatzen dira. Ohiko azterketak egiteko aukerarik ez izateak ere zuzeneko eragina du heriotza kopuruan. Eta duela 3 urte emakumeen herenek ez zuten oraindik jasotzen haurdunaldi edo erditzerako beharrezko arretarik. Eskerrik asko azalpen hauengatik, Arantxa, aintzat hartzeko moduko datuak zalantzarik gabe. Beste albiste bat, Nafarroako gobernuak murrizketak egin ditu Katxalingune LGTBI zerbitzu publikoan, eta horiek salatzeko manifestazioa egin dute Iruñean. 43.000 euroko murrizketa ezarri dute langileak kaleratu dituzte, eta Nafarroako landa eremua arretarik gabe utzi dute alternatibarik eskaini gabe. Horrekin lotuta LGTBIQ komunitatearekin loturik nolabait probestu nahi nuke tarte hau, aipatzeko Mikel Martin Egameko militantea hilda orain gutxi, eta bueno, luze egon gindezke bere bidea errepasatzen, baina ona ekarri dute aurrekoan bere omenaldian erakutsi zuten kartel batean ageritzen mezua, bai, hala zioten, gure bizitzak arnasgarriakoak egin zenituen, eta bueno, uste dut ona ekartzeko modukoa ere bazela. Bai, hortxe gelditzen da mezua. Bestetik, Andreek eragin txikiagoa dute klima aldaketan, baina ondorioak gehiago nozitzen dituzte. Ja, azaldu hori gehiago, mesedezan, Ba, emakundek eta Iobe klima aldaketaren auzia genero ikuspegitik lantzen duen ikerketa bat egin dute. Ondorio nagusia da emakumeek eredu jasangarriagoak baliatzen dituztela zenbait arlotan, baina aldi berean emakumeak direla klima aldaketaren ondorio negatiboak gehien pairatzen dituztenak. Ui, ederki ulertuta. Gai horrek ez dakit, baina ederki manen luke kinka podcastean, ez da? Nagore, hau aditzen ari batara, badakizu. Bai, gu ez gara momentuz korapilatuko, hobeki eginen dutean. Bitartean beste titular bat. Erabaki postuetan emakume gehiago behar direla aldarrikatu du emakundek, eta hori lortzeko baldintzak garatu behar direla zehaztu. Emakumeen eguneraku aurkeztutako kanpainan egin du aldarrikapena. Beitu, inondik ere enuen esperoko hainbeste kostako zitzaegunik gaurko guna zein dena aipatzea. Kasi berantetxia ere banintzen. Zenbat minutu saio hasi dugunetik nien ez kalkulatzen ari? Ez da ni ere, baina bai, oraingoan bai esan dezakegula, baita horretan sakondu ere. Emakumeen nazioarteko eguna da gaur. Badugu beraz zer kontatua, gainera albiste garrantzitsu batekin heldu da martxoaren 8 hau. Goazen pixkanaka dena den. Aurrera! Berria FM. Berriako podcast.
Ba, hori xe, martxoak 8 ditu gaur. Bai, ezin zen egun egokiagorik egon podcasta abian jartzeko egia san. Beitu, ez dugu gizonik grabaketa estudio hontan, baina nero nekotako dut. Badakizuane gizonaren eguna ere existitzen dela 1982-tik? Ez esan. Ba, baina eska, azararen 19an omen, eta jakin dezazun Thomas Oester ikerlari eta unibertsitate irakasleak aldarrikatu zuela. Ba, jakin dezazun, ez, hori ez dugu ona ekarriko izpide. Ez gaur, ez da azararen 19an ere. Ah, ni oso ados ez dizu kontraginen bat ere, lotxa behar da alako aldarrikatzeko ez da, aiam. Lotxa suabe esatearen, nola bait. Tira, kontua da saioaren grabaketa bazetorrela ikusita pentsatzen aritu naizela egun honen inguruan. Eta, zer duzu buruan izatuen? Ba, beti izaten da egun garrantzitsua mugimendu feministarentzat martxoaren 8a, kideekin batera aldarrikapenak kalera ateratzeko eguna, eta urte osoan lan egiten arituarren feminismoak fokuak benegain izaten dituen eguna da. Baina esanen nuke, azken urteetan olatu feminista betean esangura berezia hartu duela egun honek. 2018ko greba feministak nolabaiteko inflexio puntu bat ezarri zuen, eta hurrengo urteetan ere feminismoak indar irakustaldi handiak egin ditu egun honetan horrek dakarrenarekin. Ni adibidez Bilbon harrapatu ninduen lehenbiziko greba feministak ikasle garaian, eta orduan ere, bueno, eman zidan, pentsaratzei zidan. Bilbon, ara. Ni kerriko kideen gandik oso gertu gogoratzen dut egun hori, baita aurreko prozesu guztia ere. Eta uste dut denok kolektiboki zerbait historikoa bizitzearen sentsazioa izan genuela, eta egunak zuen simbologia aldatu zela pixkatxo bat handik aurrera, baina noski, urtero izaten da berezia. Nire kasuan urtearen arabera diferentea izan da, niretzat gauza askorengatik. Egunean berean non nintzen, zertan nenbilen, ze aldartetan, guztiak eragiten du, eta aitortuko dut. Batzuetan, barrenerago izan naiz, hurbilago edo, eta beste batzuentzat, batzuetan, ba, urrun nago ere sentitu dut eguna. Baina, bueno, hori ere zilegidan ikuste, ze, bueno, neketxua ere izan daiteke, betaurreko moren zerau. Bai, nola ez daba izanen. Agian horregatik nire zaila zait baloratzea egunak urteetan izan duen evoluzioa edo egin duen bidea. Ikusten dut egunak hartu duen dimentsioarekin erronkak ere ugaritu egin direla, garrantzitsua delakoaren balio eta eduki politikoa ez ustea, horren arriskua ere badelako, instrumentalizaziorako arriskua ez da, baina tira, hauek gure bizipenak eta sentsazioak dira. Bai, nork beretik egin dezake egunaren inguruko balorazioa, baina agian hobe dugu hobeki dakien ari galdetu, ez dakit, zure agenda hortan izanen duzu telefono interesgarririk, ane? Ba, bai, aurrea ere hartu dizut eta jadanik tekleatu dut, zenbakia. Honezkero telefonoariaren bestaldean behar luke Amaia Santestebanek. Haup, Amaia, antzabiltzazta? Kaixo. Bueno, ongi etorri berria FM-era. Martxoaren 8aren zentzuaz eta 2018ko grebak ekarritako mugarria ari gara, Amaia, eta zer baino lehen goizean goiz egin duzue iragarpena, bota zer horrek nahi baduzu, greba deialdi berri bat izanen baita aurten, noiz eta zertarako? Bai, hori da, ba, bueno, udazken honetara grebara goaz, bueno, ba, espaldi, esan dugu sistema oso entzuten gaitza dela, eta nazkatuta gaude. Orduan, inflexio puntu bat ikusten dugu martxoaren 8a, greba honetara begira. Baditugu, motibo edo asko, lehen esan dudan bezala, urteak dara matzago esaten sistema oso sostengatza dela, sostengaitza zaintzea zarduratzen garen emakume migratuen zat, planetaren zat, eta azkenean ba, behar berrezkoa ikusten dugu greba bat egitea. Ederki, ba, mintzatuko gara aurrerago luz eta zabalde jaldiaz, baina hortxe gaurko egunak utziko duen titular garrantzitsu bat. Orain gaurko egunera itzuli nahi nuke, Amaia, martxoaren 8a baitugu gaur. Bueno, horri buruz, ezta, egunaren bideari buruz, galetu nahi nizuke, zein da zuen ustez, ezta, egun honen logika, eta ze bilakaera izan du azken urteetan? Bai, bueno, ba, guretzako martxoaren 8a borroka eguna da, ez, kaleak hartzeko eguna, mugimendu feminista, ba, kontzientzia horiek astintzeko, ez, bueno, urte osoan lan hori egiten gabiltza, baina, bueno, martxoaren 8a, ba, egun garantzitsua da, baina borroka eguna dela ikusten dugu. Bai, greba, ez, 2018ko greba hortatik, beste inflexio puntu bat izan zen, ez beste olatu bat, baina, bueno, horretan jarraitzen dugu, ez dugu nahi martxoaren 8a edukiz ustutzea, ez, aizik eta oraindik gauza asko dauzkagu lantzeko, borrokatzeko, eta ba, kaleak hartu behar ditugula martxoaren 8ko egunean.
Zentzu horretan, egun honek mugimendu feministarentzat duen garrantzia aintzat hartuta eta azken urteetan oro har ze pisu izaten ari den ikusita, zeintzuk lirateke zure ustez egunari lotutako erronka nagusiak? Erronka nagusiak, bueno, ba, aurtengo leloarekin, ez, bat atorrena, bizitzak erdigunean jarri behar ditugula, aurtengo irakurketarekin ere lotuta, ere, zaintza sistema irauli behar dugula, eta hori ikuste dena englobatzen duela, ez, borroka egun hori zaintza sistema hau ez badugu eraldatzen zugula lortuko, azkenean emakume esplotatuak hiltzen gaituzte, bortzatzen gaituzte, zaintzaren ardura hori sistema honek sortzen gaitzen duena, ba, emakume aurpegia dauka, emakumeen migrantearen aurpegia, orduan ba, horretzako gauza asko, ez dira martxoaren 8ko egun honetan, eta nik uste aurtengo irakurketa honekin, ba, hori oso ongi doatzen dela eta argi uzten duela. Gaurko egunak dituen erronkak ere, bueno, imaginatzen dute epe luzerako erronkak direla, ez da galetuko banizu nola irudikatzen duzun martxoaren 8a, ez da epe luze batera etorkizunera begira, ez da, bueno, irakurketa gehiago egin beharko direa noski, baina bide beretik. Bai, hori da, bide beretik, ez, nik uste borroka egun hori jarraituko du urte luzeetan, eta horrela irudikatzen dut gutxienez. Amaia, esker mila tartenengatik, hausnarketengatik, eta bueno, laster, izanen dugu nik uste berriz zuen berri, heldu beharko diogulako nola ez, ezinbestean udazkeneko greba horri ere. Eskerrik asko, ongi izan, bai? Bai, zuei. Eskerrik asko, esker, bai. Amaia, eta gozatu egunaz. Zuei, bai, berdin, ale. Hane, ba, hemen ari gara greba feministarenaz, eta oroitzunez titularraren atalean ez dugula aipatu Mendiarena. Mendiaren zer? Ba, jaiegunarena. Kontua da Idoia Mendiak, hau da, ez dakienaren zat. Eusko Jaurlaritzako lehendakari orde eta lan enpleguko sailburuak proposatu duela martxoaren 8a jaieguna izatea, datorren urtetik aurrera. Buf, egia da, ezin dugu aipatu gabe utzi, egia san. Bueno, berez guri ere ez digu eraginen, hemen ari gara, agian, eta beste batzuek, hau da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizi direnek, igual, izanen duten jaiegunari buruz. Bueno, kontua da, gaia heldu dela Eusko Legebiltzarrera. Beitu, grebaz ari ginen izketan, eta jaieguna izan da, nekez egin liteke alakorik, esaterako. Dena dela, oraingo zaparkatua da, ezta? Bai, urrengo baterako. Berez Elkarrekin Podemosek eramandu azkenean, eta horrek ez du aurrera egin, baina aurrera egin du beste proposamen batek. Lehen egutegian jaiegunak izendatzeko helburuz, efemeride feministak aztertzeko proposamenak. Dena dela, omen, emakunderekin nahi dute kontsultatu, eta aztertu gaia, baina aurrerago. Ados, hor heltzeko moduko hainbat kontu daude, baina bat da, hain zuzen epeak direla eta ez zegoela tarterik eztabaida eta hausnarketa prozesuari ganora heltzeko, maiatzean onartuko baita datorren urteko egutegia, beraz askorako ez zuen ematen. Eta beno, Mendiari oportunismoa leporatu zaio eta enau harritzen, are gehiago ikusita aurki hauteskundeak izanen direla. Ze hori ere azter genezake, ez da, martxoaren 8aren arira arlo askotan izanten den garbik eta morea edo zurik eta morea. Meitu, inglesez ere badugu, nola ez, purple washing, dakit nola oskatu dudan, baina Brigitte Basaio idazle feministak sortu zuen 2014an, okerrez banaiz. Eta noski, horri buruz ere galdetu dugu inguruan, eta audiotxo batzuk jaso ditugu bueltan. Lehenbizikoa, hau, Leire Iturregi EHUko ikerlari eta irakaslearena. Audio garbik eta moreaz. Bueno, sorionak, neskak, sorionak danari. Egun berezia da, osnarketarako, ba, eskerak esenifikatzeko, eta bueno, bebai, postureak salatzeko nola ez, noski badaudela garbik eta moreak, eta denok identifikatzen ditugu horietako batzuk, batez ere egun hauetan, ezta? Pegatinak, kartelak, leloak, argiak, ez nahalko litzateke morea modan dagoela, baina bueno, nik horrela formulatu beharrean, nahiago nuke esatea feminismoa agendan dagoela. Erakundeen agendan, agenda politikoan, medioen agendan, eta baita gizartearen agendan ere. Eta hori oso albiste ona da. Desiragarriena barrutik kanporako bidea egitea da, ezta? Bueno, berdintasunaren aldeko apustu erreala egin eta egun hauetan azaleratzea, ospatzea, aldarrikatzea. Bueno, zoritzarrez azaleko garbiketak ere badaude, sasi aldarrikatzeak edo nolabaiteko mozorro morea janztea erabakitzen dutenak. Eta bueno, hauen atzean erakundeak edo enpresak daudenean baitzuzia da, noski, baita gizabanakoen kasuan ere, ezta? Baina, bueno, nahiago dut, gai hau bestera batera enfokatzea. Esan bezala, sinestu nahi dut, feminismoa benetan agenda guztietan sartu dela, toki bat hartu duela, zirrikituak topatu dituelako han eta hemen,
Eta behin arrakala horiek irekitzen hasten direnean, ba, ez dago, atzera hueltarik, orduan modan, bai. Baina ez da atzean geratuko den moda bat, eta gaur garbiketa edo zuriketa lanetan dabiltzanak, bueno, behar bada kanpotik barrurako bidea egingo dute. Naita edo nahi esarren. Beraz, jarrai dezatela argi moreek, puntu moreek, nahi dutenak. Gaur, kasu batzuetan posturea izango da, baina bihar, errealitatea. Beste erantzun bat ere jaso dugu, Katxalin Minerna, ez dute vertikalera bakarrik komendatzen, hemen ere nahi zaitugu, Katxalin. Hori da, ba, bota, Katxalin. Kaixo neskak, zengo duz. Bueno, garbiketa moreaz galdetzen balin badiazue, egia da, urtero egin izan duela selekzio bat, eta normalean parregura sortzen didala aserrea baino gehiago. Baina aurten egia da, nazkatu egin naizela. Idoia Mendiaren bonberada honekin jaioguna sortzearekin. Emakunderen, barkatu bide batez, goian bego movimendu feministarekin harreman minimo bat izaten saiatu den emakunde hori, ez nekien faltamotako genunik, badirudi baietz. Bueno, emakunderen emakumeak gora horrekin. EAJ-aren emakume liderrak kontzeptu horrekin. Futboleko liga ditxosozko hortan, arbitroek silbato moreak emango dituzten horrekin. Ja grazia egitetik oso urrun dagoen zerbait da, eta esango dizue zergaitik. Horren guztiaren atzean badagoelako gauza bat, eta da egitura bere horretan mantendu ez ezik indartzekoa. Alegia, protesta egunak Marianito egun bilakatzea edo jaiegun bilakatzea, hau da, desaktibazio bat. Emakumeak gora horretan, jerarkizazioan azpian mantentze gaituzten egiturak irauli horrez, emakume gutxi batzuk gora eginez bere horretan mantentzearen horrekin. Indarkeria matxista perpetuatu, indartu eta homofobiaz gainera blaitzen duen kirol eredu bat bere horretan mantentzearekin. Beraz, ez esango izuet, garbik eta moreak bere grazia galdu du, lehen gustatzen zitzaidan rankinak egitera, orain uste dut erraminta berritu gula gero eta hobeto identifikatu eta aurre egiteko. Ala neskak, mutxu bat. Umorea beharrezkoa da, eta eskerrak umorea dugun, baina batzuetan nazkatu ere nazkatzen gara, eta horretarako arrazoia ditugu. Dena den eskerrik asko Katxalin, eta beste mutxu bat zuretzat. Bai, beste mutxu bat hemendik, eta mila esker Katxalin. Eta, Ane, itxoin favorez, aurrera segitu baino lehenago, nik PCR-ena aipatu nahi dut, laster batean behintzat, eh? Bale, bai, orain txeda momentua. Komentatu nahi dut, Anek eta biok komentatu izan dugulako mikrofonoak itzalita genituela, eta, bueno, tita, eginen dugu. Bai, kontua da, aurrekoan harrituak utzi gintuela Espainiako PSek Twitterren zabalu zuen kartel batek. Egia esan ez dakit gero kartel horrek eduki horrek ze bide egin duen, eta, bueno, nahi ere ez dut segitu nahi, bide hori. Kontua da, honela zioela, barriendo el patriarkado, hau da, patriarkatua eskobatzen. Eta ez aztu xue irudian zer agertzen zen. Lau pertsonaren besoak pentsatzen dut emakumeak irudikatu nahi zituztela, erratzak, palak eta alakoak eusten. Ematen zuen hain justu emakumei esleitzen zaizkigun etxeko lan hoien irudikapena zehatz mehatz egin nahi zutela. Bai, bai, sekulakoa zen, eta nien aiz aditua alako komunikazio kanpainetan, baina niri behintzat hankasartzea iruditzen zait, eta leloa ere, benetan, ai ama, esko batzen. Eta zalaren kolorearena. Ah, bai, lau persona ziren, bai? Hiruk garbiketako gailuak zituzen eskutan, eta azkenak pankarta bat, feminismoaren ikurra zeraman pankarta bat, martxoaren 8-rako egindako kanpaina delako, noski. Azken horrek, hau da, pankarta zuenak zuen azala zurien. Etxeko lanetan arituko ziren horiek, pertsona arrazializatuak ziren, edo hori ziruditen behintzat, eta bestea zen zuria, pankarta zeramana, ez da? Bueno, ba hori. En fin. Bakoitzak egin dezala nahi duen gogoeta, baina iruditu zaigu honek ere hemen behar zuela. Ederki usue ba hor utziko dugu hori eta aurrera segituko dugu. Azken finean Mendiaren okurrentziaz ari ginen eta zer lortzen dute honelako proposamen oportunistekin? Ba, bai, okurritzen zait zer feministak edabideetan agertzea, baina ez beren aldarrikapenak azaltzen, baizik eta momentuko polemikaz hitz egiten. Hori da, hortaz gu ere solastatu gaitezen benetan axola duenaz. Gaur mugimendu feministak hiri eta herri guztietako kaleak hartuko ditu eta hor izanen da harretan gune nagusia. Aurten ere, zaintzaren alorrean jarriko dute azpimarra eta guk ere erreparatuko diogu gaiari. Berria FM. Berriako podcasterista. Lokalea. Berria FM. Jende asko hartuko zen leloa, ez da berrikuntza. Hau da, iaz ere zaintza izan zen lelo nagusia edo, bueno, aldarri nagusia. Eta zerbaiten gatik izanen da. Bai, arrazoi asko daude. Begira, igandean irakurri nuen erreportaje baten titularrean. Zaintza sistemari buruzkoa zen eta hitz hau erabili zuen Edurne Begiristainek. Kolapsoa. Ba, horixe.
Ba, bai, zaintza berriz ere eta ala beharrez, ez pentsa, ez da kontu berria. Badira urte batzuk zaintzak zentraltasuna hartu duela borroka feministan, gaur ari gara honetaz hizketan, baina egiari zor, zaintza sistema eraldatzeko asmoz, Euskal Herriko mugimendu feministak epe luzerako borroka dinamika aktibatu du. Lolo hau da, denon bizitzak erdigunera. Gaurko beraz, lehenbiziko mugarria baizik ez da. Hori da, lehen aipatu dugu greba, beraz, epe luzeko prozesu bat da. Eta zeintzu dira haien aldarrikapen nagusiak honi lotuta, bada besteak beste, zaintza lanak ezinbestekoak direla, eta ezin dutela jarraitu ikusezin eta merkantilizaturik. Zaintza eskubide kolektibo bat dela diote, eta irauli egin nahi dute, sistema bera iraultzeko. Berez argi dago edo ala behar luke, zaintzarena ez dela azaleko kontu bat, eta horregatik, duain garrantziaren jakitun, gaia landu duten emagineko irukideren gana jo dugu, ideiak argitzen saiatzeko nolabait. Izan ere, galdera asko ditugu barrenean, tarteka, tira, bion izenean ari naiz, han eta bion izenean behintzat, baina adibidez, galderak, zer da praktikan zaintza iraultzea, edo zen neurri zehatz aktibatuta lor liteke zaintzaren demokratizazio bat, alegia nondik hasi. Hori da, aritu gara haiekin hizketan eta gaiaz galdetuta emagineko Ainara Santa Mariak nabarmendu du zaintzarik gabe bizitzek ez zuketela aurrera eginen, baina ez direla ikusten ez da aitortzen, hain zuzen zentralitatea eremu produktiboari eman zaiolako. Horren aurrean, elkarbizitza berrantolatzeko zenbait proposamen zehatz egin ditu. Hauek. Hasteko, zaurgarritasunaren eta elkarmenpekotasunaren ideia geureganatu behar ditugu. Izan ere, gure inguruarekiko dependentzia dugu, bertan sortzen da bizitza eta garatzen da bizitza, eta beraz, ezin dugu produkziora eta kontsumora mugatu. Bizitza guztien balioa aldarrikatzea ere garrantzitsua da. Naiz eta jendarte antolaketa honek gutxi batzuen bizitza privilegiatu, desoreka horiek ezabatu eta guztion bizitzak erdigunera ekartzeko ordua baita. Azkenik, gure denbora eta lehentasunak berrantolatzea ere ezinbestekoa da. Bizitzak erdigunean jartzean hortik pase behar garelako nahi eta nahi ez. Eta azpimarratzeko moduko beste ideia hau gaineratu du. Zaintzak esentzializatzeko eta erromantizatzeko tentazioa saiestu behar dela, zaintzat gatazka ere mudirelako. Behar ditugun arren ez direlako beti atseginak. Beitu, erromantizazioaren horretaz ni gustura arituko naiz besteren batean luzexago podcast hontan, ane? Arituko gara bai. Eta bai, ze aspaldi dute gaia zirika barnean egia esan. Baina bai, esandakoa zaintzak gatazka ere mudirela, hori apuntatua eta fuerte. Ederki. Bestalde hori bai, Miren Arangurenek zaintzalanak demokratizatzeko hiru zeregin mai gaineratu ditu. Batetik zaintzalanak sozialki eta politikoki aitortzea, bestetik zaintzalanak modu justuan banatzea eta azkenik zaintzaileen bizi eta lan baldintzak duintzea. Entzun. Ezinbestekoa ikusten dugu jendartean indarrean dauden zaintzari buruzko diskurtsoak aldatzeko sentsibilizazio lana egitea. Zaintzalanen gaineko ezagutzea areagotzea, horiek neurtzea eta iruditeria berriak osatzea. Zaintzalanak era desorekatuan banatzen dira, eta klasearen, generoaren eta arrazaren araberako segregazioa ematen da. Molde familista duten politika publikoa garatzen dira eta hori nahikoa ez denean merkatura jotzen dugu. Erakunde publikoetatik bideratzen diren zerbitzu geroz eta gehiago ere daude merkatuaren menpe, privatizatuak, eta hori langileen zein zaintza premiak dituzenen kalterako da. Jendarte osora zabaldu behar dugu zaintzalanekiko ardura eta bereziki orain arte egoera privilegiatuan kokatu diren horiek interpelatu behar dira. Zaintzaileen bizita lan baldintzak hobetu eta doindu behar dira. Ezin dugu jarraitu gutxi batzuen zaintza eskubidea bermatzen, zaintzaileen eskubide sozial eta politikoen bizkar. Eta azkenik, Monika Mendiberrik zaintzalanen profesionalizazioaren auziari heldu dio. Eztabaida sozial bat eskatzen duen gai bat dela dio. Zer nahi dugun profesionalizatu, zer ez, zer baldintzatan, ezin direlako gizakion behar guztiak profesionalizatu, baina zaintza denok behar dugu. Beraz, horrek ardura individual eta kolektibo handia eskatzen du. Bizitza osoan zehar beharko dugu erabateko edo besteko zaintza. Bada, horrek elkarrekikotasunez eta erantzunkidetasunez jardutea eskatzen digu guztioi. Argi dugu, zaintzalan konplexuek profesionalizazio maila handia eskatzen dutela. Profesionalizatzea da, lan hori egiten dutenek, gaur-gaurkoz gehienak emakumeak, lan hori egiteko baldintza justu eta duinak aldarrikatzea. Premiazkoa da, zaintza sektoreko lan baldintzak hobetzea, bai publikoan, bai azpikontratatuan. Lan baldintzak eta eskubide urraketak arlo publikotik kontrolatzeko mekanismoak ezartzea. Zaintzako lan baldintzak betetzen direla ikuskatzea. Lan horiek egiten dituzten pertsonen eskubideak urra ez daitezen. Ba, ze baliagarriak esplikazioek, benetan, eh? Bai. Ze batzuetan iruditzen zait, leloetan galtzen garela eta kostatzen zait lausotasun horretan ba, bide argirik aurkitzea. Bai, are gehiago hainbeste ertz dituen gai bati buruz ari garenean. Ba, bai, hori da.
Gainera, Uxue erreparatuko zenion, baina zaintza hitzari ondoan aditzasko jartzen ari gara. Zaintza aldarrikatu, zaintza desiratu, zaintza eskatu, zaintza eskertu, eta baitu, zaintza irakurri ere bai. Bale, uste dut badak edan nik zoazen Usurbilgoa, ez da? Horixe, egiztu zuk sarrera, favorez, Uxue. Bai, eginen dut. Bueno, lehenik eta behin ez dakien arentzat, Usurbilen aspaldi edo abian jarrian da alako dinamika organiko bat zaintzaren bueltan, eta hainbat ekimenen bidez ari dira gaia lantzen bertako herritarrak. Eta kontua da, itzali ziklo bat dutela antolatua hilabete hauetarako. Ara nahi nuen iritsi bai, zaintza itzaldi zikloa antolatu dute Usurbilen, lau saio dira guztira. Urtarriaren ondarrean lehenbizikoa eta pirilaren hogeian azkena. Guztiek dirudite oso interesgarriak egia esan, baina atentzioa eman zidan bereziki otsaiaren 16an eginikoak. Bigarrenak alegia. Zaintzaren iruditeriak literaturan, izenekoa. Iratxe Retolazagidari, Katixa Agirre eta Uxue Alberdi, aritu ziren gaia zizketan. Ez zu azkenan ezin izan, ez da, ni bezperan enteratu nintzen eta ordurako ezin. Kontatu didate hala ere, hainbat alderdi landu zirela, batetik idazleetako bakoitzak azaldu zuen nola dagoen irudikatua zaintza bere lanetako batzuetan. Okerz ba naiz eta buruz nabil, baina Agirreke amek ez dute, eleberria aipatu zuen, besteak beste, besteren bat ere igual aipatuko zuen, eta Alberdik Genesiko Plinenak ekarri zituen mai gainera. Hori da. Eta hori bakarrik ez, kultur sorkuntzan zaintzak zer rol duen ere, hori ere aipatu zuten, edo, bueno, zer rol duen zaintzak edo zein izan beharko lukeen, noski. Ongi ari naiz, ez da, olako zerbait? Bai, bai, hori da, ongi ari zara. Eta ez, tamalez nire ez nintzen izan, baina oso interesgarria izan zela entzun dut, eta ez dut zalantzarik. Eta zuk aipatu ez duzun ertzetako bat ekarri dut gaur ona. Uxue Alberdik hauxe bidali digu. Gomendio bat, entzule, kuaderno bat hartu apuntatzeko modukoak esaten ditu eta. Iratxe Retolazak Usurbilgo mainguruan galdetu zigun bazaintzaren imaginarioak birpentsatzerakoan modu berezian eragin izan diguten literatur lanak zeintzuk izan diren. Eta bueno, nik hainbat aipatu nituen. Batetik Mariluz Estebanen bi poemarioak, Amaren Heriotzak libreago egin ninduen eta Andrez Arraren manifestua. Pentsarazi zidan, bueno, guraso eta seme alaben arteko loturez eta askatasunez eta hor ematen diren zaintzez eta ez zaintzez, zartzaroaz eta zartzaroan beharko ditugun erantzun individual eta kolektiboez. Aipatu nuen Miren Amurizaren basa. Miren, ni entzuniolako lehen aldiz zaintzea eta gobernatzea kontzeptuen arteko esango nuke lotura eta aldi berean bereiztea, ez? Galdetu izan ziela bere inguruko hainbat Andrezarri, zenbat jende zaindu izan duzuzuk eta baten batek erantzun ziola zaindu inobez, nik egin dut gobernau. Eta bueno, ez, ba, artaldea gobernatzen den moduan, ba, familia ere gobernatu daiteke eta horrek ekar dezake aldi berean ba, lotura eta aldi berean boterea eta zaintzailearen eta zainduaren arteko botere leiaz asko pentsatu pentsarazi zidan. Askotan zaintzaren irudia multsua, biguna, ia santua izaten dugu eta esango nuke zaintza ez dela garbia, ez eskatzen duela etengabe kudeatzea, lehen aipatutako hainbat kontzeptu, maitasuna, errukia, amorrua, boterea, beldurra, autonomia, dependentzia. Asko gustatu zitzaidan Antxine Mendizabalen Odolekoak novelan planteatzen den galdera ere, nola zaindu desiratuak ez diren umeak, egin nahi ez diren zaintzekin zer gertatzen da, eta zer eragin daukate zainduak diren hoiengan. Bargolorian adibidez asko gustatu zitzaidan ere Ibarzabalen novelan anaia arreben arteko babes sarea nola eraikitzen den, anaia odolekoa ez izan da ere, nola eusten dioten albezala munduaren zamari eta nola babesten duten prekarioki elkar. Eide Rodriguezen bihotzan diegia ipuña ere etorri zitzaidan gogora, senar oiaren zaintza hilzorian dagoenean, ez? Printzipioz egin nahi ez duen zaintza bat, baina ondoren ambivalentzia baterantz lerratzen dena. Etorri zitzaidan Jule Goikoetxearen Traktatus liburuko poema bat, violentziaren ordena simbolikoa aita da, amaren ordena simbolikoa violentzia da, dioena. Etorri zitzaidan Andu Lertxundiren zu
zaurgarritasunetik idatzita dagoen novela, oso gaixo hilzorian dagoen emazteari zuzentzen zaiona, eta askotan feminitateari lotutako toki horretatik idatzia dagoena, ez bai biografikoa delako, autobiografikoa delako, bai esperientziatik abiatzen delako, zaurgarritasunetik abiatzen delako. Pentsatu nuen Itxaro Bordaren Ezer gabe hobe novelan ere, bertan Sigma izeneko baionar ez binario batek posa nakka emakume afrikar migranteari lagunduko dio muga zeharkatzen, eta elkarren artean sortuko da zaintzazko harreman bat, aldi berean erotikoa ere badena, eta orain dela urte dexente argitaratutako novela izan da, uste dut iruditeria berriak ekarri zituela eta ez dela askotan aipatu izan. Horiek aipatu nituen nik. Horitako asko ditut nik oraindik irakurri gabeak, beraz badut etxeko lanik, eta aizu horren azalpen argigarriekin ba orain erneago ginen dut, eta aldela kuaderno bat ondoan. Mila esker Uxue. Hausnarketa, gomendioak eta Uxueren ahotsa. Beste zer gutxi eska genezakeen lehenbiziko saio hau amaitzen hasteko, ezta? Amaitzeko, listo? Uxue, rei oraingoan, begiratu erlojuari favorez. Ai ama, ez dut erlojurik hemen ondoa, baina igual bai, igual bai. Zaintzea diruz babestea ere bada. Egin berria laguna. Bai, konprobatu dut eta bai, igual badugu erretiratzeko ordua. Aski bai, baina gaurkoz, noski. Horixe, gogorarazi dezagun, hemendik bi astera bilduko garela atzera ere, eta ea, berria.eusen eta gainerako plataformetan, beraz bitartean izan oso ongi. Eta aztu baino lehen, nondik ari garen ere esan behar, Euskal Herria Irratitik ari gara izketan entzule, goxo hartu baikaituzte beren estudian, haiei esker ere badau. Sumatuko zuten nafarkutsua igual, eta musika zer, ba, Mauriziak ez dau inorril taldeak egindu sintonia. Sintonia zoragarria, ezin gara kexatu, eta orain bai entzule, hemendik bi astera itzuliko gara, eta espero dugu zuek play sakatzea orduan ere. Bitartean, besarkada estuat. Aio, aio! Yeah.